txiki bat ez. Ofiziala izango da, ez? Bai, aranera, barkatu. Ez da izangoa. Barkatu gaizatela arandarrek. Eta Valentziar bat dugun nenean, ez dakit, zuk? Baina, zu Valentziara ikastea ez, ez? Orduan, jakin nahi nuen nera zinden zure pixkat ikuspegia Valentzian gertatu dena. Valentzian gertatu dena, eskutsari beharko nuke horiek fundan oso luzea da gauza. Batez ere gertatu dena da, saiatu direla eta saiatzen direla ezberdintzen zehar legearen aldetik eta dana. Estandarra markatuz hori agertzeko gezur borobila dana, hizkuntza bera da. Lehenengo gara hizketan eta hizkuntza bera. Eta saiatu dira eta berriz hartzen badute boterea, berriz hartuko dira, bata bestearen gandik ezberdintzen, ez? Oso luzea izango litzateke horretaz hitz egitea. Beste galderarik badago? Ez da meki lotuta, Badauzka laguna Bartzelonan eta hango hizkuntza eskolan adibidez euskera ikastean modan omen dago. Eta hemen adibidez katalana ikasteko aukerarik badago. Lehen behintzat unibertsitatean bazegoan, irakurletza bazegoan hola, katalana ikasteko aukera bai. Orain ez dakit zer gertatu zen. Eta gero horretaz aparte, unibertsitatean ez bada uste dut ez dago Gasteizen guk dakigula unibertsitateko irakurritza, letretako fakultateko irakurritza hori alde batera utzita ez du inolako akademiarik, inolako talderik edo ezagutzen gaur egun katalana erakusten duenik. Donostian badago eta berriki batek esan digu Bilbon ere badago aukera. Antza denez, Bilboko gaekan irakasten dute katalana. Dena den, Luis daukagu hemen, Luisek orain arte gaztetxean katalan eskolak eman ditu, eta antza denez, aurten ere badago asmoa berriro egiteko. Orduan egunak erabaki behar dira, pixkat hori irabaki nahian daude, beraz interesa baduzue, zara eta pixkat egin dezagun, klase horiek aurrera atera daitezen. Zerbintzat hemen badaude batzuk, interesa dutenak. Behar duguna da ikustu irakaslea. Jordi? Ni ezin naiz da, komprometitu. Hasiera batean bai, hasi nintzen, ona bizitzera gehiagatu nintzenean, bai ez, hasi ginen gure taldearekin, eskolak ematen, baina gero lanak harrapatu ninduen eta oraindik ere bagituta segitzen dut, lanak bagituta orduan zein daiteke konprometitu. Hala eta guztiz ere, justo Luisekin hitz egin dut lehenago, gaztetxerako irakasle topatzeko eta, eskuragarri dituan referentzia konsultatuko ditut eta irakaslearen bat topatuz gero, zuri jakinarazi egin dizut eta taria zabaldu egiten den eta aukera hori osatzen momentuz ez. Hau izango da mugimendu berri baten hasiera. Beste galderaren bat duzu?